entzun nuen azkenengo aldiz kukua, geroztik ez dut entzun. Estoniako basoetan izan zen 2004ko maiatzean. Mendi buelta egin genuen idazle talde batek eta antzentzun genuen baso ilunaren bihotzen kantari. Kasmo izeneko herritxoan geunden mintegi batean. Kasmo, Baltiko ertzeko herri txiki bat da, txikia benetan. Dozena bat etxe baino ez ditu izango eta 300 bat biztanle. Mendi bueltaren ostean afaltzera gonbidatu gintuzten hondartza ondoan zegoen eraikin batera. Egun argitan afaldu behar genuen, maikatzaren bukaera baitzen eta 3-4 orduko gaua baino ez dute urte sasoi hartan Estonian. Hondartzaldeko etxe hura ederra zen. Herriko etxerik handiena izango zen hura. Egurezko lehiate zabalekin. Ateak eta leihoak zuriz. Hormak urdin argi. Etxearen atarian lorategi bat, ondo zaindua eta hondartzan txalupazar baten kroskoa. Eraikina kostazainena izan zen Sobietaren garaian, eta lehenago itsas kapitainen eskola. Orain, senar-emazte batzuk bizi ziren bertan, museo antzeko zerbait zuten etxe barruan atondua, itsas tresna zaharrekin eta nabigatzeko gailuekin. Argazki zaharrak ere bazeuden, hormetan zintzilik. Argazkiotan kapitainak azaltzen ziren, dotore beren uniformeekin.